berri on batekin, Ora, nato zure garan, ora, Jesus paketzuan lurrara torri da. Hemen eldon gerade, berri on batekin, gure embajadore, olentzeroekin, aditu zuenian, Jesus da jozala, lasterka etorrida, parte ematera, horra, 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 gure olentzero horra, duela iserita dago horra, ratxatxuak eta kapoen bagiakin, mian merendatzeko botella duekin, Atzan buru zoremi, Anton eta Peru, Berlengo portalera, etorri zaizkigu, sartu dira barrenean, Manuel txongana, presente egin diote, argumentxo bana. Hemen errugerade, berrio batekin, gure embajadore, olentzeroekin, aditu zuenian, Jesus da jozala, lasterka etorrida, batele matera, horra, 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 gure olentzero horra, duela iserita dago horra, ratxatxuak eta kapoen pariakin, bihar merendatzeko botila duekin, botila